Portugaleteko zubia, bidaia bitxi baten azken etaparen helmuga izan da arratsaldean. Bidaia honen protagonista, Andreu Mateu kataluniarra. Mateu duela 3 urte abiatu zen Bartzelonatik, eta ordutik 100 garraio bide baino gehiago erabili ditu mundu zabalean ibiltzeko. Andreu Mateu enduzue irudiotan, non eta Portugaleteko zubiaren barkilan igonda. Andreuk honelaxe bukatu du 1982ko abuztuaren 11an hasitako bidaia. Ordutik 120 herrialde zeharkatu ditu. Lur, aire eta itsasoz ibili da. Bidaian era guztietako garraio bideak erabili ditu. Patinak, submarinoa, globoa, astoak, trineoak eta horrela 131 modu ezberdin. Gaur azkena Portugaleteko zubia. 33 urteko gazte honek Espainiako enbaxadaren bulego batean egiten zuen lan New Yorken. 9etatik 5etara, baina behin batean aldaketa behar zuela eta amets utopikoak idazteriekin zion. Idatzitakoak lotura bat zuen, bidaiak egitea. Azkenean, dena utzi eta lagun askoren aholkuak entzun ondoren, hauen artean Jose Luis Ugarterenak ia 4 urteko abentura hasi zuen. Denbora honetan, momentu onak eta txarrak pasatu ditu, baina ez du inoiz usteko gogorik izan. Orain, Andreuk lasaialdia hartu nahi du, familia ikusi eta gero bidaian izandako milaka istorio, irudi, anekdota eta barrak biltzeari eta azaltzeari ekingo dio.